Jepa ekipo, ongi etorri Traileroak podcastera. Gu Mikel eta Lander gara, eta podcast honetan Euskal Mendi lasterketekin zerikusia duten gai guztiak zuekin partekatzera gatoz. Arrastion! Jepa ekipo, ze moduz, hemen gauz, laugarren kapituluen bilegoiez, eta gaur gauza desente dekoguz, nik ustote egun interesgarri ze dekogule, kapitulu interesgarri ze. Eukingo gauz lehenengo dugu pizkarre pasotxuen aurreko asteburuetan egon dien lasterketena, bai egon di internazionalki bai egon di lasterketa desberdinak eta euskaldunek eukin dugu handik. Gero eukingo dugu Mañaritik atxetara lasterketako antolakuntzako lagunek, Ekaitz, Mikel eta Edorta, gurekin eukingo dugu pizkate lasterketan inguruen berbaiten. Gero eguneko gaia pizka komentauko dugu lasterketa teknikoak eta korrikaiteko lasterketak pizkate desberdintasunak, lan preparabal dugu zen batzu, bestiek, zerukin biogun kontutan, eta abar. Gero hemen egongo die bai, Gorka Arrizabalaga eta Jone Albizua, bikotea, egon diela Alpietan euda pasatzen, eta hemen eukingo guz pizkat euren esperientziak eta handik indabien guztize kontatzen, seguru barre batzuk egingo dugu zela eurekin, eta maitzeko eukingo dugu hemen bai Peio Berriz Beitia. Korrikalari eibartarra, Kriston Maia dekona, ultradistantzietan ibiltzen da, lasterketa asko egiten, eta barikuen egongo da UTMB-ko CCC egiten, 1 kilometroko lasterketia, eta hemen eukingo dugu bai, pizka kontatzen zelan da bilen handik, eta ze espektatiba deko zen lasterketakin, eta bar. Hori da. Orduen, baiko menu elegantea, bai. Zu zelan Lander, zelan doi judiei amaitute, ja gastau dozuz opor guztize, juerga guztizek, eta jazta, Bueno, ez dakit nik uste dut entzune dagoela hartaraiko. Gonaz Portugalen azte bat, oso ondo, eta hori, handik entrenau dute bi egun, baten Algarbeko inguruan, induen, mendi apur bete ganda guen beti bajue, eta gero Lisboan egon nintzen, eta inuen horre zan da, tajo errekat ingurutek korrikaldi bet, adokinez betetako lekue, Mañarirako ondo prestetako, super ondo orkatio prestetako. Entrenamiento espezifiko. Bai, oso espezifiko. Osea, badakit hauela maratoiean, Lisboan, baina egiten da repidetik, klaro. Maratoi egunean egiten da, baina asfaltoa dana, azera eta dana, da adokinez betetako, eta orduan da, kompliketan da, asko. Ibiliko zara txikitik gora, atxien moduen. Bajatzeko, bai. Zuzelan. Oso ondo, bani amentxe, herriz esaintzen geratuna, segun nintzen oberta, baina abuztuen herriz esaintzen, baina oso gustora. Ja, pizkate kilometro esartzen Donostiko maratoire begire, eta oso ondo, azte politiek egiten, baina ondino frenuaz, eta kaina larri sartu barik, azkenien asko falta da, ondino falta die beste 13 aste, orduen oin azte manaz ja gorputze larri kantzetan, oso luzein leike prestakuntzi, orduen oin oreka hori topatzen, kilometro esartu, baina ikusi gorputze rekuperatzen dauela, ikusi ondo asimilatzen dutezela kilometruek, eta ondino larri estresau barik. Eta oso ondo, doio, disfrutatzen, beraz, goguekin. Zelan hartu zue eurie, azte honetan? Beste enbora euri barik? Bai, kriston goguekin. Parategun fresko, korrikaikie goizien 18 graduaz, itzela, zela eskertzen dan. Lehenko gunean joan nintzen etxe ondoko mendire, bela txikietara, eta jauziaten bat, nik uste orte moratoia eta anaz, kriston kaskabarra, hotxa ez, temperatura super ona. Bai. Eta, jauziaten kriston euria, baina super guztore golintzen, ja behar neguen. Eskertzen da, azken hainbeste denpora beru askorrika egiten, edo goizien goize urten eta piku gradu asko eskertzen da. Nik uste iraietik aurrera bai hasiko diela temperatura bajatzen, eta guretzako garaio nahi izango dela. Bai. Pasako gara asteburuko lasterketetara, laser. Venga, oin komentauko dugu, aurreko 2 asteburuetan Euskal Herrian ondiezen mendiko lasterketak, kasu honetan aurkitu dugu bat. Aurreko podcastean komentauzkuen komentario baten, egon zala beste lasterketa bat, eta aipatzea bakarrik, batxutan dela komplika bai guztea Euskal Herriko lasterketan, zeiatzen gara horrialde desbenetan begitzen, eta igual ez pau aipatzen karrean bat, komentau problemarik eta urrengo episodetan komentau aldugu. Bai.
Bale, abuztuaren 15ean, larun batean, egon zan Lapatzeko igoera, Latxituan, dala igoera herrikoien ligako laugarren proba, eta han bertaratu ziren 39 partaide, karrera hau izen zen 1,9 kilometrokoa eta 174 metro positibokoa, eta emakumezkoetan garai izen zen Itxas Neurkiaga, Zornotzarra, menditaldekoa, bigarren bebai Amaiurretxean dia Zornotzarra, honekin da hauz kopako lehenengo azterketan gelitu zuen 3. bigarrenean lehenengo, eta oinien deu laugarrena gelitu ala bigarren. Eta hau da komentau notxuna, 18 urte azpikoa. Gaztetxue dala, Bai, hori da. Zornotza tope, Zornotza tope. Maia, kristo maia. Inguruko lasterketa bai. Eta 3. nire derangulu, dauela tope kopa honetan, indeu bigarren postua birritan, aurrekoan gelitu zen lehenengo eta oingoan 3. Eta dau kopa honetan lider moduan, emakumezkoetan. Eta gizonezkoetan irabazla izen zen Aitor Ajuria, osea, nibela gontzan beba gizonezkoetan, haue otxandio edo lehintz gatzagakoa da, ez dakiten, oso seguru da, orko ingurukoa, bai. Nik uste otxandio joku da, Gero bigarren Andre Gerrikatxe Berria, ditaldekoa bai, nire herrikoa, eta 3. Imanol Goñi natxituakoa. Mutietan bai, kristo maia, nivel handie bai. Zelako podiuma. Vale, eta bueno, oin aipatuko guz Euskal Selekzioan egon diezen deialdiak, ze aurreko asteburu honetan egon dire bilazterketa Skyrunning munduko kopakoak, izen diela Ultrax Matterhorn Sky Race, Zermaten indana, Suitzan, 27 kilometroko lasterketa 3.175 metro positibogaz, eta hori aldatu zen apurretik bilbidaz egin zuen guralditzarra, eta egon ziren, kasu honetan egon zen Oier Zubeldia, amezketarra Euskal Selekzioko deialdian, eta egin zuen kriston 6. postua, ordu bat 42 minutu eta 13 segundotan, eta gainera 4., 5. eta 6. salkatuak heldu ziren 10 segunduko tartean, osea, egon zen nivela, baina egon zen podiuman ikutzen Oier Zubeldia. Eta bueno, gero aipamen berezia bai, Aritz Kortazar Durangarra, egin zeuela 10. postua. Joder, kriston denpora bai, gainera oso ondo. Eta gaztie da bai, oso gaztie, bai. Eta hurrengo gunean, abuztuaren 22an, egon zen Trofeo Kima famatue, dala Balmasinon Sondrion, da Italian egiten da lasterketa, eta da Skyrunningo munduko kopako beste lasterketa bat. Kasu honetan luzeagoa, 52 kilometrokoa eta 4.200 metro positibokoa, lasterketa super tekniko, ez da ikusi osune urkaskoagaz eta ibiltin dizela. Bai, eta bajadak eta bai, sokak eta egoten die, eta bai, gero komentau biegule pizka lasterketa teknikuek eta korrikaitekuek, izango zan adibide perfektu ez, lasterketa teknikuena, eta ja pizkatokin biozulen ez bakarrik korrika iki, bai mendizen ukin biozuzen. Jakitea mugitzen. Bai, hori da, ez da bakarrik korrika. Eta mendeialdi Euskal Selekzioka izen zen gontzian Aitor Zunzunegi, Legorretarra, Pantzo Sein Martin Zenpereko korrikalaria, eta emakumezkoetan Ainar Alkuaz Burlatako korrikalaria eta Oiana Zubillaga Anoetako korrikalaria. Aipan merezia gaina ze gelditu zen emakumezkoetan 7. postuan, 8 orduko 10 minutu eta 21 segunduko denboragaz. Eta bueno, gero aipamen merezia bai June Villarroel, bizi dala mendik ingurutik. Bai, nik uste Madrildarra dala. Madrildarra, baina mendik bizi. Bai. Mañari bai egon zala, mañari tikatxetara igez ez dakit egon zala, baina indala 2 urte behintzet, irabazi eban. Bai. Eta hori, egin zuen emakumezkoetan 5. postua, oso ondo. Bai, eta ikusteko bai zelako lasterketa tekniku edan, hori, 52 kilometro, eta Oiana Zubillagak 8 ordu eta 10 minutu. Kriston denbora. Mutilek bai lehenengoek ez dakit zen, baina... Ikusteko zelako karrera teknikoa da. Bai, hori da. Eta bai egon zan egon Euskal Selekzioaz, baina Ibai Urrutia, nik uste dut Gernikarra dala, eta bai han egon zan korrika egiten, eta nik uste dut laserketa honein zabera bai, eta askotan ikusten dugu mailaitik atxetaran bai igez lehenengo juntzan eta azkenean zaben amaitu ez dute lesino bintzala. Bai, ez dut retiro bintzala. Eta oin dala 2 urte Aitor Zunzuneik irabazi deban, eta Ibai Urrutia bigarren geratu zen. Bai, nivel altuko korrikalari bai. Bale, eta komentauko bai urrengo lasterketa, kasu honetan abuztu maila arte aurkitu Zorabiako traila, dala Andoainen ospatuko dan lasterketa, lehenengo edizioa, kasu honetan, abuztuaren 29an, eta deko 13,4 kilometro, eta 630 metro positibo. Eta, bueno, urrengo podcasten komentako iraieko lasterketa,
lasterketa dala Mañaritik atzetara, eta bueno, komentau zuk. Bai, oindeko komentatu dugu moduen, Mañaritik atzetara lasterketako antolakuntzako lagunek eukingo dugu zamen, eta hori, Mañaritik atzetara da iraien eurek komentako esku egune zehatza, baina nik uste irai 20 edo 19 da lasterketa, Mañarin egiten dan lasterketa oso polite, eta distantzia desberdine dekoz, tekniku eta gogorra, baina oso polite, askotan asko ibili gara hortik, landerran egongo dabe bai, ni oindala 2 urte eta igez bai egon nintzen, eta asko guztan jakun lasterketa bat, kriston mimu antolatute, eta korrikalari zaintzen dabe, asko ikusten da korrikalari zaintzen da biela, kriston giru egoten da Mañarin egun horretan, eta hemen eukingo dugu, eta nik uste zaindeko guzela, hemen berbaiteko gurekin pizkat, beraz pasauko dugu, ez? Bai. Aupa talde, arrastion. Bueno, eskerrik asko hemen egoterren. Ezer baino harina hau, lehenengo igual entzuleak jartzeko kontestuen, azaldu apurtzu bezer da Mañaritik atzetara, eta hori, azaldu apurbete nondik etorri zan lasterketan ideia, eta zelan funtzionetan duen lasterketa honek. Vale, Mañaritik atzera, aurten edizioa izango da 3. edizioa, bai? Hasi ginen 2008an, igez 2008, eta urten 2006. Iraian 19 dingo da Mañari herri zen. Eta zelan sortu zen, bueno, eda dugu urte batzu bueltaka gure artien, lagun artien, azken hemen 3 gauz, eta pero falta da, logarren bat. Bueno, urte dugu train mundu korrikan, karrera desberdinak egiten bai hemen Euskal Herri zen bai hemendik kanpo, eta beti izan dugu, gure parajien da olako lasterketa eze egotie apena azala, ez? Zorginen da badekogu, baina pizkat laburra distantzia desberdina dekola. Orduen pentsaute urtiekin pentsaute, bueno, erabaki ginen politi izango zala olako sozial antolatzi, ez? Eta, bueno, hasi ginen ja bai diputazioekin berbetan, Mañariko udaletziaz, eta baimenak eskatzen, pizkate tanteetan jendi, eta, bueno, holan sortu zen lasterketie. Bai, batez be, nik uste dut, nahi izan genuela, lasterketa bat, gogortasun tekniku daukena sortu, dauken terrenua aprobetxaute, ez? Eta igual distantzi desberdinekin, ez? Hasiera baten originalidadi esan, maratoi esan gutzako basie, eta hortiko auki gendun maratoi erdixo bai. Eta, bueno, urtiekin evoluzionatzen junda lasterketa, eta urten aukiko dugu 4 lasterketa eta mendi martxe. Orduan 5 modalidad edukiko dugu, Italian 19 Mañarin. Oso, ondo. Vale, azaldu aldozu pizkate eteko zu esan lasterketak, pizkate bakotzan desnibela eta distantzia eta zelako edien pizkat. Bai, lehenengo dekogu adibidez untxilei zuzen, vertikala, 2,8 kilometro, eta 750 positibo. Gero ekingo ginen lasterketa txikia, 13koa, izango ziren 13 kilometro eta 1000 positibo. Gero gongo zan, 22koa eta gero maratoi. Eta bueno, eta gero mendimartza. Vale. Eta aurten sortu dugune da 13 kilometroko barrixe, aurreko urtien esala egon, azkenien Mañaritik atxetara dau Durangaldeko koparen parte dabe bai, eta orduen Durangaldeko kopan dau Mari kopa dela maratoi erdi inguruko lasterketak, eta dago bai Sugar kopa dela karrera txikixen kopa, orduen aurreko urtien ez geunken 13korik, karrera motzik, eta kopa hori sortu danez, gupe sortu izan dugu lasterketa barrixe, eta 13ko da azkenien Mugarra ingurutatik Leongan eta Artatxaban pasatzen dire Mañariri pasatzeko. 43ko da 2009 egiten dago, lehenengo bukletxo hori egiten dago, eta gero ja abiatzen da, 22 kilometro eta 2000ko ibilbide bardinetik maratoi eta 22koa. Eta gero mendimatxio da urten aldatu indugu, ibilbidez. Bai, oin arte beti dugu Mugarrako ingurure, lehenengo 2 urtetan, baina gure hostien iraia amaieran eta gero urrian, bai Jurretako taldi eta bai Durangoko taldi egin dabe mendimartza bat inguru berdinetik, orduen erabaki dugu urten Urkiola aldera paseti, orduen Mañaritik urtetan Gatzaieta, Atxarte eta Pol, Urkiola mendi eta buelta. Motor luzetxo hau, baina desberdine pizka aldatziarren.
Oso ondo, oso polite. Eta baten batek, hori, ez bada gure lasterketa iti, eukingo zaben behai martxa iteko aukera hori, ze distantzia deko martxak, igual esan dozu, baina jentiek jakiteko bai? 19 kilometro da 1.200 positibo. Ederto, oso ondo. Martxe polite. Bai, luzetxue. Igez pizkate laburra besan, 13 kilometro edo... 1.100, bai. Aurtengo lasterketa gure. Vale. Oso ondo. Eta hori, iraiak emeretzen ez dauzu dela, norbait gura badeuen apunte gondino, edo dultzara dauze lasterketan, eta zen aldi apunte. Bai, apuntatzeko kronoak plataforma erabiltzen dugu, bertan erreza da apuntatzea, kronoak web horri sartzezaz, eta gure lasterketi etokau, eta modalidade desberdina dauz, aukeratu nahi duzuna, eta bertan apuntau. Momentuz badauz dorsalak, ja oso gitxitoki ja modalidade batzutan, hori maratoi erdikue ja oso erdi betetzen dabil, 13 aurten naiz da lehen urti izan ja askar dabil betetzen, eta azkenengo hilabete honetan segurunik beteko da, beti azkenengo momentuen martxa eta lasterketa txikiak beti gotzen dabe, Durangaldeko kopan holan ikusi dugu beste lasterketa guztietan hori pasadala. Orduan, segurunik urten helduko gara 700 pertsona artien eduko dugu mainari, eta, egun poli bat eduko dugu segurunik, bai. Bai, seguru. Lander eta bizok komentau dugu behin baino gehiago bai, dala, guretzako edo indogun lasterketa guztizetatik, gehizen guztan jakune, edo behintzet podium horretan egongo dela, fijo, ze naiz eta gogorra izen oso polite da, orduan animatzen dugu jentie bai, sartzera da zuen Instagraman, eta begiratzeko zelako parajiek, eta pizkate Urkiolako parke naturala ezagutzeko aukera paregabie, pizka sufritzen igual, baina oso polite. Hori segur, sufritzen segur. Bai, nik ondo dakit hori. Vale. Nik lehen urtean nahi neuen kilometroetik ala, super guapo egon zen, eta aurten ningo 22koa. Orduen, lehenengo aldiz egiten dugun korrikalaintzat, lasterketa hau lehenengo aldiz egiten dugun ontzat, ze gomendio monatu duzu ez, edo ze alku, adibidez, puntu honeta arte gorde, amendik aurrea sakatu, aholku orokorrak. Nik garbi izateot beti, eta bikoen eta baita 43koen, Larranora ondo heldu bidala. Larranora fresko espasa zeltzen, baina nire helduko zaskao. Larrano, aztxik iraino oso lasai hartu, lasai, zure puntutik pixka beratxua hartu lasai, aztxiki azkanien kanala eta gogorra da, baina, bajadi ebel ez da baina askarra, baina Larranoko igoerie oso gogorra da, emoten dago ez, baina 10 positibo terreno inkomodu beti okerretazu ez, zindozu deskantzau, eta oso luze izen da. Bertan ikusten da Larrando, baina zara ez sekula heltzen, oso luze izen da bai. Konfirmatzen. Rekorraia ban, igezko oso korrikalari honda, eta oso dugu zuen. Igez ekaitzek entrevista baten karrera maia, eta zaban igorari gogorrena Larrando izen zara. Eta benetan dolan da, Bai, azkanin Larrano pasa, Urkiola mendi igotzen, Urkiola mendi igora txikitxoa da, 6 minutu, 7 minutu askar duen entzat. Eta ja behin hortik, untzila itzeko diagonala, azkanin 20-25 minutu gogorra da, baina ja bentsat gogorrena pasatu duzu. Eta ja azkena da. Baina ja, Larranorako erdibide hortan txarto basuz, Urkiola da eltzia gogorra itzen da, eta ja, hortik aurrerako guztixe, ja... Eta berroko... Bai. Izango zan gutxerara karrera erdixe, eta 2 kilometro eta 22 edo, baina Larrando da gogorrena. Larrando da ondo etxe pasa, gero hortik aurrera, Larrasolako goera oso gogorra, baina oso polike, baina, egiten da. Eta gero zabalentik mainari, urbitzen zabil mainari, orduan emoten dago ez dara asko geratzen, baina... Ba, ja etxera zabil. Hori da. Hori igual zure honkuek esperientixi bat dauka. Bai, nik ustot Larrano mentalki egin dela gogorra, bai, tio. Azkenien ikustozu tontorra hor bertan, baina zara heltzen, gero ez da igoera oso erosu ebez, igotzeko
beste igoerak die, ez dakit, nik uste erosoa bediela, ez dakit. Mentalki niri irutzate hori, igual erdize dalako da hortik aurrera igual ja ikustozu gertua, ikustozu amaierie, baina mentalki bai gogorra iten da, orduen hor fresko heltzie, bai fizikoki, bai mentalki hobeto. Hortik aurrera, sakatu gure dauenak, sakatzeko. Baina gero injerrak ukite bai hortik aurrera, ez da. Gero lagun, dutengo amairuko, nego esango naben, lehenengo igoeria mugarriko landara, 10 kilometro serion positibaz, gogorra, baina hor korrederu da, gehiena. Orden, karo, gor berotu eskero, 13 kilometro soluzingo diez. Gero, bigarra zatize marmoletik hartatza gane lunganera, gogorra da. Orden, gordeko naben, lehenengo igoera hortan, bai estutu, baina larra izakatu barik. Denpora asko gara. Buruaz. Gero mugarriko landatik marmolera bajatu. Eta lungane arte digo, hartatza gane lungane, hor txarto basoi ez denpora asko galdu batuz. Bai. Oso teknikoa da, bai. Lehenengo igoerie da, lehenengo zatize da lasterketa luzien bardine, ez? Maratoia bardine. Bardine, vale. Vale, bueno, hemen aurku asko egon die, ia jentiek bulbaz urtetzia, nik ustote importantiena. Bai. Zer? Apunte larrei hartzeko dino, igual gozo larrei kontun hartzeko. Hori. Bai. Eta gu bai hartu. Bai. Vale, gero, lasterketak egin dugu zenien, ez dugu ikusten atzetik dauen lana, eta zuen aia 3. urtie da lasterketa hau antolatzen. Eta, ikusten da azkenien mimua ziten dozuzela gauzak, eta zaintzen dozuezela bai korrikalarizek, gauza txiki guztizek ondo zaintzen dozuez. Zuentzako zer da, olako lasterketa bate antolatzien gauzarik gogorrena edo saiena, zein izango zen duen dela? Gauza asko, Igual sobreko urtien ziar egin beharreko. Bai, oina 3. urtia eta gixe esan, miskate hartu dut zau trukillo hori ez, baina, dauz permisuek, diputazioa zonbiz oso tentu, gero zauz patrocinadoriek lortze lan gogora da, dokumentazio guztixe aktualizau behar da, web horrixe mantendu behar da, Instagrama zer esanik ez, gaur egun. Hau gazkain mendibuetak egiten dugu, bidixoek igotzi holan erreza da, azte buruetan igual, baina lantzin behin informazio berezi batzu jarri behar duzu, postak, hori azkain emoten dago ezit, baina lan ematen dago, jendiek galdera asko botaten dago bai, e-mail eta galdera asko jauzten die, gero izen ematietan egoten die, bajak egoten die, aldaketak egoten die, gauza pilo dauz, materiala erostie, zenbatentzako, zeinentzako, dirue ez dakizun momentuen zenbateko zuen presupuestuek itxuera bera junbizaz kalkuletan oso tentuz bebai eta fetxak apuratzen bebai ez pasatzeko, eta eskainen guk hau voluntario gisa itzen dugu eta gure objektibu da dirurik ez galtzerik, ez dugu irabaziko asko, baina galdu bez, dugune galtzie. Orduan bat daukezu gero voluntarixuek bebai, voluntarixuek zaindun begdie, voluntarixuek topau, zaindu, ondo fukatu bakoitzak berak nahi da mentokietan bebai alba da. Eta, gauza pilo bat, eta gero komunikabideik igual itzen bebai, Anboto, ETV, Radixuek, zuekin adibidez. Gauza gero eta geixi hau gabiz, apurka-apurka gauza geixi hau gabiz eitzen. Eta, horrek lanak hartzen dago, eta, gustora gabiz momentuz, 3. urtieta. Eta, lantalde txikixo gara. Gu 60 peru gauz hasierako nukleo hortatik, gero gize da, mainain beste 3 lagunek laguntza duzkuela asko, herriko laguntzak eta lortzeko, eta herriko jendiaz eta harremanak eta ukitzeko eta horrei esker bai, errez gabiz ez. Eta igual laguntzen dago bai asko, mainariko udalak mondozkun laguntzi hasiera-hasieratik. Hasiera-hasieratik mondozku berme guztixe, laguntza eta disponibilidade guztixe, eta gero herriko jendie, herriko jendie oso bolkaute dago, eta gu oso gustora horretan. Justo joan gara galdetzen honegaz lotute, lasterketan zehar ikusten diesela voluntario pilo bat, eta ikusten da kanpotik zelan herrie bolkatzen dela asko lasterketara.
zelan hartu zeuen lehengotan, badibidez lehengo edizioan, zelan hartu zeuen herriak olako ekitaldi bat? Bueno, lehenengo urtien detu ningo nintzen alkatez lehenengo ainarakin berbaiten, ez? Lehenengoz aurkezten gure asmue zein zan, ez? Eta zein zan gure lasterketan asmue, olako leku berezi baten, lasterketa berezi bat eikie, eta hasieratik, bueno, bera oso presteguen laguntzeko, handerako benik ustot ez ziela kostiente guztiz, zelako volumen hartu alzaben honek, ez? Lehen ekaitzek esan da, horten 800-900 pertsona inguru, pertsona eskorrikalari inguru, ez? Hori suposatzen dago, familiak, lagunek, zaila, hori movimentu asko da mainarintzat, eta gero urtien zigar bai, gu konturatzen gara, gu ibiltzen gara mainariko biletik beti, gure biletik gabiz astero, orduen ikusten dugu jendia da bilera, ikusten da zapaldute, ikusten da jendia mainarin asko mugitzen da, orduen hori herriantza bai ekarpen handi izen da, ez, jendia eta gero eta gizio urbiltzen dela. Orduen, nik uste herrixek oso hartu daula, de hecho, oinala 2 urte mainariko logo, herrixen logo aldatu da, ez da konturatu zaien zeinan logo eta turin daula, ez? Da M moduko bat, bai, mainari zera, eta erdiko zera hori da mendixen zera, ez perfile. Orduen, claro, herri batek baldin badeko lako logo bat, ez? Logoan bertan mendixe agertzen bada, hori seinale da, bertoko jendie sentitzen dauela beri dela, ez? Mendixe, orduen, aldetatik oso errez eurekin lan egiteko, bai. Zela gondo. Oso, ez, erantzun ona, eta beti prest edo zertako laguntzeko, eta aurten behia, aurten behia voluntaizuia, bueno, batzuk indiko erdabez aldaben, ez daben, batzuk lana eta ezin dabelako etorri edo beste, baina hori momentuen kontabilizatu dauzko bila 150 voluntariotik gora, orduen, gutzago kristona da, ez? Azkenien pentsatu daukugula egunien bertan, eta horreko egunetan bebai lan asko gongo da, plaza bera prepara bierda, baina baita abitoiamentuek, markajiek, gero hori dena baltzun bida, bueno, hori dena ondo zaindu bida, eta 150 pertsona horrek barik, ezingo den nahi. Imposible. Bai. Menditon torre, egon bida, esan da moduan abitoiamentuetan, gente asko bida, azken. Bai, lehen komentatu dugunez, azkenien ez gara konturatzen edo lasterketa batea antolatu arte zara konturatzen atzetik dauen lan guztize. Batzutan, soiz lasterketara egiten dozu, basoiz etxera, baina atzetik dauen lan guztize gauzak ondo itxeko, itzela da, así que, bai. Vale, eta amaitzeko, amaitzeko, zuen lasterketa indogun guztizok edo, bueno, komentatzen dugune da, azkenen lasterketa dekola sarma berezi bat, eta zueke antolakuntza moduen zerk emoten dotze, ze uste dozu emoten dotzela lasterketai, zerk emoten dotze sarma hori? Nik uste dut dala, ontxe komentatu dugun dana, igual, da herri txiki baten zauz, 5 pertsona gazti heltzen, plazatxo bat eta parkine dauz harreran eta hortik dago zuez plaza txiki batera, baina plaza txiki hortatik zabaltzen zaz Urkiolako parke naturalera, eta dago izu kristolako bilbidiek. Dana mimos, saiatzen az dana mimos kontroletan eta dana ondo zaintzen, eta gero, voluntaixuek, bertan egunien voluntaixuek emoten daben guztixo, ez? Gu azkanien urte guztien gabiz prepareta, baina eurek barik egun hortan ondo inako lan barik ezingo genuke zerrein. Eta nik uste hor garbi ikusten dara bolkaute dauzela, eta guk prepara dugu zen markaje guztik, banderinak, banderolak mendiput ontorretan, katekue, bueno, hori dana oso hurbiletik egin dugu, dana garbi dago esplikaute, eta urtero gabiz eskatzen euren jendien galdete gizak egiten dugu, hobetzen juteko beba ez da, eta, bueno, nik uste jende asko erantzuten dozku, eta guk hori feedbacka da, esatie gure lasterketi 10 puntotik 9,4 edala, edo 9,6 edala, gutzago kristona da, ez? Hori urte guztiko lana ondo indako dela ikusten dugu. Horrek galdete gizak egizan da laguntza handi zera guretzat, ez? Baina, bueno, galdete gizak igual pizkat hotxien erantzuten dugu, orden. Egun hortan bai zera, mainarin bertan, hemen ibiltzen gara Lauro, edorta todoterreno errade diaztera, Peru bizikletiaz ibiltzen da binatu guztietan zera, ekaiz izten dugu hortan mikrofonuaz, speaker lanetan,
eta ni ibiltzen naz plazako gauza guztiak pizkat antolatzen, ekintzak egiten diesenak, heltzen diesen korrikalak egin, berba egiten behar, guztot eta egiten berba, ez? Eta batez kanpotik atozenak edo hemen inguruk ez dizenak. Eta egiten da momentuen bertan, nik, azterketan amaitzotan bakoitzean luzia bada, askotan esatu da. Seikulaz nago voltauko, ez ona, ez inora, inora garrera. Gero horti bi erguentara berria puntasa beste batera, hori dando egiten dugu. Baina gunean bertan egonda, jendi heltzen da jota lehertute, eta posik, eta esaten, berri voltauko naz, edo zera hori. Eta hori da, guretzat, hori da, dauen ondixen, ginen pertsona batek, gine hauzela 10 ordu mendixen, 8 o 7 jota lehertute, heltziara Mañaiko plazara, eta esati berri voltauko dala ator urtien, hori guretzat da, hori zaintzi, sekaitzen jo duen dana zaintzi, bai voluntarizio bai jendie, eta bueno, eta gero bat errenue, ezautu zu, hori erzaz hor da bera, osea, hori... Bai. Oso ondo. Bai, bueno, Bai, joango gara izan, bai, burke. bai. Galutu genuzen beste hori galdera, Bota, Lander. Hori, igual bukatzeko, aprobetxetan gaur itzien gugula UTM beri buruz. Aurten indeko zuen nobedade barri bat, ez da? Puntuak azlotute, zelan da hori? Azaldu apurtzu bat. Bueno, hori aurrek urtien euki gendunen lasterkari bat, mod konbarie, nesketan 3. eimana, eta dala trabeserako irabazle beste gauza askoren artien, eta beraz, eguten eroko puntuek eta badeko zuz ez da, eta guk esan, gugalago gauza dikusteko. Eta, bueno, buelta bat ematen hasi ginen, eta, ikusi genuen dokumentazio aldetik gauza pare bat bete behar ziela, eta, hori, eta gero, itra puntuazioa ez die kompatibliek, oza, gauza bideo ezberdin dira, baina, esan bat badaukeu, besti lortuko dugu. Eta, azkanin da, horrek ez dutzu bermatzen, UTM-ko Stonsonek famosuek, guk ez dugu guz, hori UTM-ko zirkuituan egon behazaz. Baina, bai emoten dutzu ranking bat, ez da, bai dau jende bat, eta gana, egiten dagoela bere kabuz eta bere bururako eta lasai geldituko dena egiten da emaitza baz, baina bai batzuri guztianako, ikustie, ze puntu mailatan egongo zan, evoluzio bat urtietan, eta, horrek puntuek bai emoten dutzu horako evoluzioi ikusteko aukera, ez? Eta, azkain animau ginen, bete dugu dokumentazio guztia, eta, lasterketa eta gero, indiko dugu, sailkapen guzti horrek, UTM bera eta itrara bidali, eta horreia gero japein sisteman sartute dago zenin, lasterkari bakoitzak duko bere puntuazioa euren gogo horrixetan. Osa, hori, ez da izango inmediatu, izango lasterketia maitzutan dikile betera, edo ez dakit ikusiko dugu aurten lehenengo aldiz da, orduan ez dakigu zenbateko plazuk egoten diesen, baina hori. Suposatzeko hilabete inguruko txarte bat izango da. Berto, oso interesgarria. Oso ondo talde. Eskerrik asko guaz egotiarren, zorionak bai sortu dozuen lasterketan gaitik, oso politxe eta komentau dugune, mimuaz preparaute da, parajiek horregon die, baina itzela die, oso politxe. Beraz, iraiak emeretzi, baten bat animatzen bada, lasterketa gogorra, baina oso politxe, eta merezi dago. Sufrimendu pizka batek merezi dago gero olako lekuetatik korriketan ibiltzeko. Beraz, hori? Eta hori, nire partez bardine, animatu gara, emeretzian, ia eguraldiek bai akompainetan deuen, ze lehen urtean izun bero, ia urten freskoa putzen niri ondo terriko diate. A ver, kusiko, eskatuko. Bueno, talde. Oso ondo. Eskerrik asko, Sigo? Eskerrik asko. Arte. Bueno, hemen itzio guze Mañariko antolakuntzakoak, elkarrizketa superinteresgarria, ez? Bai, oso politxe, eta hori, guro. Galdetzeko gauza asko, ze, karrera inguapoa eta hainbeste, terreno hainbeste zagutxoten karrera, hori, betieko zuzalantzera bat, baina, demoraldetik bai, dukingo guz aurre hau ez dela. Hartu dozuz apuntiek. Hartu dutez bai. Larrano arte gorde. Larranora ondo heldu. Entzun dozu, Gorka eta Ion, entzun dozu, ez? Bueno, indugu ja, spoilerra. Hemen deko guz Gorka eta Ione, korrikalarize, Gorka Rizabalaga eta Ion Albizua, gure lehenengo konbidatu presentzialak izango die, eta hemen eukingo dugu gurekin, beraz, aurrera bikote.
Apa, Arrastion. apa, traiero. Hola, mikote. Ba, Zana zauzi, bueltan jatzatik, ezta? listo, bai. Bale, mendeko guze Gorkarri Zabalaga eta Jone Albizua, mendilazterkari bikainak, baina gaur eitxingo gu mendiaren bestalderdi batetaz. Eta bueno, egon dire Alpetan oporretan, ezta? Bai, hori. Uda pasatzen, baina bueno, lehiaketatik kanpo, apurbete mendiaz disfrutatzen, eta arlojua larrei begitu barik. Orduen, lehenengo galdera da horregaz lotute, zer da zuentzat mendia edo zer mototzue zueri mendia? Bueno, gu aurkezten gea mendizale moduen, osea, gu jutea mendira disfrutatzea, da gehien baten motoskune mendize da, lasaitasune, da bakian egotia. Bai, jende masabietatik kanpo egoteko aukera. Batez ere. Vale. Eta, vale, bueno, komentau dugu Alpietan egon zariela udie pasatzen. Orden, kontabaldozkuzue pizkat nundik ibil zarien, eta, hori, ze tontorra indozuen, eta pizkat egin dozuen ibilbide guztizetatik, zein izendan gehien gustau jatzuena, eta gero estalde batetik zeinek eukin dauen bebai sarma gehiago edo zeinek eukin dauen magia hori. Bueno, hasi ginen, junginen ia segiduen anesira, horrazten diezela ja Alpiak, Alpe frantzesak, da horren ginen zan bizikletako pare bat egun, da gero mendize be, buelta potente bat, han mendian ginen 2000 edo duko mendi bat politxe sana. Bai, handikan ja Mont Blanc ikuste zen. Hori, ja. Egon zari, bide guztire, Mont Blanc fitxaute, Bai. eta esari animau. Ez, da hobeto. Gero aurrera hori da, aurrera. Hori da, gero gehien bat egin dugune da Alpe italianoak, da hortik mugidu pizka, da azkenian han egoten zinen baile baten, da ikuste zinuen mapsen edo, da esaten zinuen, aiba, si albuen deukegu, da justo pasabakun, albuen eukitzia, hori ointxe trofeo kiman egin rekorridua, justo albuen eukitzia. Da bizontzat, konsiditzegu, gehien bat hori, sarma gehien edo, hori gustuena, egin dugunen rekorridua trofeo kimako inguru horretan izan da. Bai, Balmasino izen hau baiarak. Hori da. Ta, handikan ibiltzia, trofeo kima osua ez deuin, ze kilometro asko dira, eta biegunetan indeu, bizati, hola, gehien gustatu zaizkigun bizati horiek. Kaskoagaz eta gana. Ez. Baina, gero, han sartze ginean refugiotan, esate genunian Euskalduna ginala, esate ziguen, askatasuna, oza, zehose basekien. Eta gure, ostra, harritik da ginean. Igual Euskaldun asko ibiliko dira handik da, eta pizkat ezagutuko da, ez? Mendizale asko, Euskaldunek edo... zehose basekien behintzat. Bi refugiotan, esatia. Euskalduna Pass Country da, askatasuna, Rekorrida igual, bai. Orduan hori... Bai, eki referentzia. Bai. Hori da. Gero, xarma gehiena, igual, Roxia Melone puntan izan ginen santuarioak eukizun. Ze, justo ginen, kilometro vertikala baino, 3 aldiz. Triple. Ibilbi, da zema kilometrotan? Berez egin zanien Red Bulleko kompetizio bat, da dia triple kilometro vertikala, 9 kilometrotan. Baina guk euki gendun furgonetia merendero baten, da egin zan azkenien 11 da 3.000 positibo. Egiz esan da, urtetzen zian 2.990 bajatu nintuzkan, da erigo garri da. 3.000 gertu arte. Eta hasi ginen eguzkita, kriston izerditua bildu ginen lehenengo kilometrotan, da gero bukaeran ja txingorra, eta, hotzaitezun, eta ikusi ginen hor, ate bat irekita da, sartu ginen da, derrepente esan Europako santuario altuena, eta antzon gizon bat, eta zigun tia, eta galletak, eta antxon ginen bila, hola. Esperientzia, Bai. Eta hori santuari zuen, gontzan, tontorrien, goizen? Bai. Justo tontorrien. 3.500 metroa. Eta zen duen jakin horre segura? Ez. Ez que justo aurreko egunean, igo ginen, mendigualea, gero beste ruta bat iteko, eta alboko atian, zehon borda. Osa, borda, gehi, santuarioa, bilak batea.
eta justo bordan, baita esan ginen euskalduna ginala, eta antzeon semiak, italianoak, derrepente motxilatikan ikurriña, eta zun. Bai. Gero nahi basu, pasoko txute argazkia. Bai. Kurioso. Oso kuriosua, bai. Hori, euskaldun asko mugitzen dizen leku edo... Bai, kultura, o ez dakit. Bai. Bueno, eta aurrengo galdera, nik Gorka ondo zagutzen dut, herriko da. Eta, bueno, goni zenaz beraz oporretan eta holan, eta beti, Gorkakin junde beti pasatzen die olako gauza arraruek edo barregarrizek edo anekdotak, eukin dozue baten bator alpietatik, ala zer, zorre pasako jatzuen. Bueno, kontauko bat, jentiek, kenduko podcasta segiduen, baina, bueno, egon ginen justo Kurmaierren, da Txamonizeneko bestaldian, tuneleko, bestaldian, da gaba baten da, potia, ez dakit jentiak, dakizen zea potian, ez? Potia da, furgonetetan eta kaka iteko eta sartzen dozune. Horia. Guri ez dakitan nahiko txikia. Bai, sartu ginen furgoneta da. Kaka asko iten dozue. Sartu ginen furgoneta da, kriston kiatza zeon. Osa, etan ez da usaia, kiatza, baino. Osa, genu, kriston usai jarra. De repente, hasi zan potitik bekaldetik, osea, jagoitik ja esaben gutxi sartzen ja. Da bekaldetik de repente da, urtetan, da, goizien esan ginen. Goi esamendik, kanpin bat arkitu ginen, da segudion utxitu, furgonetai pasau, katxe 7 danetik hor, zelako usaia. Bai. Baino... Kendu zen duen, usain guzti zen. Bai. Osa, baino, gidatzen da, kakaola, osa, en plan, balantzai. Osa, furgoneta guztitik... Guztitik ez. Papera garri ginurako. Pintadora, zelan jarten dena retrovisoran, gara. Ia. Sukaldeko papela albuen ipini, da gero heldu da, bueno, gero garbitu. Ja, gero ondo garbitu. Gero urrengo gunetan ondo zaindu, osea. Baina, bueno. Esperientzia goriak. Bueno, oine, anekdota barregarria alde bat eraizten, Kilian Jornetek, oindalagun batzuk zeuen publikazio bat, konbentetan zelan azken urteetan alpeak dauzen aldatzen pilo batez be hori Txamonizeko inguru hori, eta hori zelan mendia turismoak edo bestain bat gauzangatik zelan dauen aldatzen mendia, eta bueno, horrek deko zen arriskuak. Zuek ibilizari handik zelan ikusi zue egoera aldatute edo zelan ikusi zue hori? Bai, bueno, nego nintzen familiak inoindala lau urte, da, bueno, lau urtetik ona nahiko antxeko gonda, pixkat, glasiarra bakizue, urtzen doi ezela, han agilidu midin orgoizen, glasiarretan ipintzen dabe, kapak tela goitik handa mantentzeko da, pene emote da. Osea, da guk egon ginean adibidez Kurmaierren lehen loeiten, gabaldera entzuten ziren, ez dakite, bloke satize jausten edo harriak edo, bai, da, klaro, da gero Txamonizen egon ginean be, kanpinean, goizero, helikoptero pilue, ez dakite, emergentzitan edo jentia erreskatatzen, da guk eraman duguz bota altuak, krampoia da dana, da gu ez geha berotu igotzeko, así que... Ez, gukun ganean itxita zeon, kondizioak oso txarrak izan dira. Eta gehiago da oaindana dago, masifikauta. Orduan, jendeak nik uste kosta igo nahi dula, o nik zer dakit. Baina hori, oain moduan bizela daudana, eta egia zen gukun ginean, jendia bazeon, baina guk aldein ginun egunetan, jendia igual doblia zeon. Da, ja, UTMB-ko, egia da UTMB besperan egon geha, orduan, ikustea, bueno... Ja, jente asko, ez? Gero eta jente gehiago da biela, ez? Mendizen eta uste batzutan bebai jakinen bidala, ez? Gustaba jatzu mendizen, baina jakinen bidala ze puntura arte merezi dauen arriesgatziek edo ze puntura arte dekon zentzue tontorrera jutiek edo azkenen tontorra horrengo datorren urtien bebai eta kondizio hobie badauz, ez? Igoko dala... Bai, eta azkenean mendiak beti jarriko izu zure lekuan. Eta orduan, nik uste gauzak bere iztin berdiala. Bai, nik egin dela gitzik usiot bideo bat Txamonizen, justo hor Mont Blanc irogoten,
zelan jausten ziren kristonarriek eta alpinista profesionalak zen grabe deuriek askoaz refugiaute eta joe. Hor ikusten da dauen aldaketa dana, glasiarra zelan dauen urtzen, eta... Bai, hor dauzun alde bat deitzen da La Bolera. La Bolera. Da, hor egon da itxite bi egun, da, zeitzi gabe, arrisku larra izan, da, jentiek, ez iban pasau. Vale, justo horren, gaur eukin bigandun peio berriz behitea gurekin, azkenean ezin da konektau dauela UTMB-ko lasterketa baten bidau CCC, eta zuek ibilizarie justo UTMB-en aurreko hastien, edo bi astelen hau, edo handik ibilizarie, eta ikusi dozu eia girue, UTMB-ko girue da movimientu eta holan, bai, ez? Kontau? Bai, jende pila bat zebilen da. Bueno, gero nik ez ditu asko kontrolatzen, baina zebiltzan baitare eliteko jendia eta hola, gorkak esate, ikusi ginen Andreu Simon, Sara Alonso, ikusten da jentia. Gero segmento baten seguro zuke bizkorra egiten da zuela. Hori komentaba, da, justo Rotxia Melonen horre igoeran egin triple vertikala, ikusi neban, azkenengo zatia, klaro, eurek egaben 3 kilometro vertikala, estutzen dana, gure ginen, bueno. Nire ritmoa mantzo. Bueno, ritmora, ez, bueno. Da, gero azkenengo sementuen 10 minutu zian, azkenengo 150 positiboak, da esan eban, tope. Da, Remi Boneten aurrian nago. ¡Qué guapo! ¡Ostras! Ya, trampa, el Ander. Oye, pues que hau izena eta alkohol. Parkatu, esan behar neban. ¡Qué buena! Bueno, hori zuretzako, ja. Horren argazia da. Homar da vertikala baten Remin aurretik, Hori da, ez que triple vertikala da. Hori zaio handi. Vale, ikusi dugu bai nordak gainera gaur ekarri dozu ez, erosi dozu ezela. Zelan lehenengo sentsazioek zapatillekin, nordakin, ze oin modan dauz eta... Bai, nik indala asko ikusi nebazan, baina, bueno, beti ikustatzezu, honek erosi dau edo ikustazuz interneten edo, ikusi ginuzan, Kurmaierreko denda baten, outlet baten da, 120. Nire 140 tamarra, 120. Bestela prezu zein da, berreunda piku. Berreunda larogei. Da, bueno, hori deskontu bari. Da, bueno, dauz diferentiak. Honek ez dia kompetizinorako berez, dauz beste batzuk ligeru hau. Bueno, da, baina, osea, da komodidade bat, nik ikusi nabazan, da, erosin berdoaz. Zuk horrek bai nor da, ez? Ni deskontuan erosin ditu. Vale. Osea, komodidade aldetik da, guk adibidez, ondinok ez dugu probau, nik aurrera bai gure da sartu atxarten igual probatzeko, baino estuak oso komodua dira, osea, nik hartuko nebazan ultrako kilometroak egiteko, hanka komodo juteko, da hori bai, oso komodua. Hori beti reseñak esaten daurie, nordak dekonona dala komodidadea, eta gero materiala diela oso ona. Hori, gero komentau behar da, hori, deukone materiala da dinema, da erabiltzen da, adibidez, barkoetako sokak iteko edo, osea, dala, de lo más resistente. Bai, izango iraupena de bai, ez... Hori, gentiak esan dau kilometro... Hori, espero. Presio horrekin. Gero polite die, bai, ni gusta jatese casual moduen me bai erateko kaletik, bai, jasteko de bai. Bai. Kalea. Ai poliek horrek lokatzetan sartzea, tío. Kuriosia de moduana, aurrengo gunean joan ginen bisok nordakin kaletik da. Ikusten zinon jentia, realmente bikotea da. Bata bestia izaten da, hola, ukonduaz da. Epa! Ikusten zu, jentie figatze da, batzuk ez dakie zer dan nor da bez, da beste batzuk esate da. Hostia. Igual esango sabien, hostia, horrek proa. Bai. Proba genitun, fuga batzuk. Hori. Bai. Da ze moduz, kailas fuga? Nei ez dian eritat. Niri adibidez, Google normalien asko erabiltzen dugu normalak, da askoz komodu hauak edo... Justo Lander... Bai, nik indote oine bialioztien txaleko bat, eta ekarri barneuen, aztu jate ekartea. Bialioztien kailas fugazekoa txaleko bat, soft flaskagaz eta atxano, eta txalekoa da. Txaleko la rosa edo moragoa, La rosa hori da, badau super ondo, zedeko boa... Ondo ajustatzen da, ajustatzen da oso ondo. Gero dekozen boltsikoak die oso funtzionalak,
deko bai lotute plastikozko boltsa botateko gelak eta dana ja txalekoan barruen, eta ni guztu dut pilo bat, osea, oso materiala ondo, gero zapatia ez dut. Ja. Bueno, probatuko guz. Inigo Pradera gure lagun batei bai bieldu otzie, eta gustu zapatia bai, ez? Bai, dana, ekipazioa dana bieldu otzie, da guk horregaitik sartu ginen kailasera, da esan ginen, botatzera goia, en plan, honek zapatiak, bueno, dukugu lagun bat bieldu otzie, bueno, probau aldia zapatia da. Bai, da. Gente animatzeotzat sartzera den betala desatia. Honek probau aldia? Egia da, probatzeko ziren. Exactamente. Da, eruntzen du esan mendire, ez? Bai, mendire, 3 ordu, euritan. Justo proba horren unean, izan zaparra botazun, baina kristona. Probatzeko, perfecto, testeatzeko. Baina urten den da dau, justo metan aurrean, ez da horretan. Bai. Horea. Bai, berrizen ikusaren, Javier Ordirozen. Horre kuriosidade moduan horrek dendak normalien urtero aldatzea bez. Ze batzuk, claro, me imaginatzen diru epinten dabena, hartzen dauda. Normalien reformatzen dabe den dana, da, claro, bakarrik eguten erako. Osea, da letxe, bai. Oso ondo, bueno, amaitzen joateko, komentatu zuenez, badakigu mendizale amorratuak zariela, baina horretaz aparte kompetizioan behai egoten zari eta gustoko zue kompetitzea, ez? Ikusiko txuegu non baiten amendik aurrera urrengo hilabetetan, deko zue helbururen bat finkaut edo? Nik justo, iraiak 5 dakat balletenako maratoia. Lehenengo aldia zea hortan, distantzia hortan, goguakate, ze mantzo hiltzia gustatzen zait. Orduan, askarra baino guantxe, mantzo nahiagoen. Eta gero, mainarikoa zukin berdezu 22koa. Horea, nik mainarikoa, horea nire bikarrera favorituenak mainarikoa da sorginen lasterketa da, ze atxarte ingurua la bomba. Ondo ezagutzen dozu. Bai. Eta higez gainera mainarin 3. geratu zinen, Aurten ez nabil erdize bez, osea, sartugu desnibel asko, egin dugu 3 astetan egin dugu ia 35.000 positibo edo inguru. Gero... Bai, pasatu zuet, bestela, kilometroak 600 bat, da 600 bizikleta, da korrik artien, korrik ibili. Horia, da aurten nahiko ondo ibili nintzen, justo Ander Jauri aurrekoen egozan hemen, bere aurrera tundotan, justo lagunek eguesan Urkiola mendi, da, gentiaz beti, motiba biten zara, biten nahiko txo, da, pasa unotzan, da gero ja, full, da nahuekin, berarte. Zer denpora egin zinuen, mainari? Gurene ban 3 ordu terdi inguru ibili, da 3 parkatu 2 ordu terdi, da 2 ordu 32, 34 edo. Lehenengo Paulo Ormatxeak 2 ordu 28, 26 edo. Da hori, da horko 2 karreretan, printzipio oso horre hongo da gizan bat disfrutatzen sufritzen baino, baina, bueno. Exactamente, ondo. Gainera hori jone, induzuen kilometro guztize da desnivel guztize, azken ondo torriko jatzu bai etenarako edo bai. Hori, gero inberditut motxak, karrera motxak, eta hortako oso gaizki. Baina, bueno. Zeingo dozuz gero, Gero inberditut, Durangoko kopako, falta dianak, sorginen lasterketak enduta. Bainari, aramotz eta aldapegora. Oso ondo. Oso ondo, bueno, hor korrika pizka, geiza sufridu, eta listo. Aurten bai edetenan, maratoien urdai azpikue daue bai, edo ez. Balmason, pentsau, Aurreko urtean egon zan urdai azpikue 22 kilometroko lasterketan urdai azpikue egon zan justo tontorrien, eta egon ziren bi, bat mutientzako, da beste bat neskentzako, da jonek hartu egan urdai azpikue, da gauzan azkeneko. 12 kilometro igual, bai. 13 kilometro, urdai azpikue, ez? 13 kilometro, 1800 beruntz, enbiar dia, eh? Bai. 8 kilo terdi asatxian. Bai. Bueno, gorka horre ontzan baitare. Animatzen, Bintxe eta bitu jamentu gainean erotozu. Bai. Zatitzuetan, eta... Vale, elkarrizketa hau izen da apurbete, baina, bueno, aprobetxauko gu... Vale, esan nahet, mendia saitzeko. Porque, jute ganean da, ikuste dut gunean, gelan plastikoak da lurrian, kista morroa mateu. Orduan, hartu zuen gauzak, da eraman gainean. Hori. Total.
Eta gainera, nik uste ez dela bota bier, inun, ze nik adibidez batzutan, oin asfaltuen nabil, eta ikustotez asfaltuen, suposatzen dut, txirrindularizek eta botatzen da biezela. Baina, hemendik bai, errepietik korrika egiten, ikusten die gel pilo bat. Baina, eske jan mendire botatzi da, como urrengo maia. Bai, da ontxe gehizen bat abustuen da, gentien normalien estoia lan mendire, horre ikustozu, adibidez, aurrekoen egon nintzen atxarten, da, bati aurpegin esan, iepa, da bestia. Agurtu bez, horri gertzen dabe, nori biltzen da normalien be mendizen, edo horreko kulturan, edo ez dakite. Da frantzesa bastante sekoa. Bueno, hori, kontako azkenengo gauza bat, guri generalian frantzesak, bueno, ez dakitan nahi edo, nahiko sikua diazela, ez? Osea, da mendizen adibidez, batzuk bai, baina gehizenak agurtu ez, edo horre, ez dakit, da, gero ginen anesin horre behien kanpingazakin iten afaria, osea, mai baten, kalian, ez dakit, pena gaitik edo, de repente dano, bon apetit, bon provecho, tomate, no se queda. Osea, pena gaitik, osea. Egia, frantzerako aspirik izan gure. Igual, pizka bordia di, baina empatia de quiero. Pena, zure gainetiko. Bueno, hau ondo, bikote. Hori, komentatu duzu. Bai, oin gogu, itzeren gogu eguneko gaiari buruz. Bueno, ja, hemen zauziela, gelditu eta emon zuen ikuspuntu bai. Bueno, gaurko gaia da, itzeren gogu lasterketa, justo komentatu zuena, lasterketa azkarrei edo harinei buruz, eta lasterketa tekniko hain azkarrak ez diezen lasterketi buruz, eta hor dauzen kontrobersiak edo bakoitzadeko zen ezaguarriak, aztertuko bai korrikalari bakoitzak, lasterketa bakoitzan perfila, eta bueno, gero mongo guz egon mendi batzuk, badibidez gure bazu entrenau mainarirako, ze mota eta kontramenduak inbardu zuzen, eta gero lasterketa azkarretarako, zelako perfila aukin aldozun, eta hori apurtxu bete. Eta bueno, sarrera moduen, hartu dugu Manu Merillakin zeuen, zan da, egin zuen publikazio bat, hitz egiten zelan, bera egon zen apunteta, edo bai patrozinadoren gatik edo bai eukin duen puntuazio gatik, eguteme bera joateko, eta esan dugu ez, ze nahiago zen eguen trofeokimako lasterketa, eta bueno, egon da horre trofeokiman, eta horre esaten zegoen bera, que prefio ser montañero rápido que corredor de montaña, hau sartu momentu baten, ze iruteako esaldi oso polite, eta hori, zelan bera nahiago, beraz izan holan beste askoren moduen, zen nire kasue bai holan da, igual menditik korrikaiten gehiago mendian gatik eta esain beste korrikaiteagatik, eta hor zelan batzutan esan alan ezetz patrozinadore edo hain mediatikoa diezen lasterketei, uteme dauen mediatikoen, orduen horre zelan deuzen korrikalaria, aukeratzen deuri ezela olako lasterketak. Eta bueno, zuek komentatu zue, nahiago zuezela mendiko lasterketak, eto, emon zuen ikuspunte, baina bueno, komentatu zue apurbet. Bai, nire gustatzen eta arrizen gainetik jutia. Arrizan badaz, arrizen gainetik. Hori da. Bizo deko zue pizkate ikuspuntu, antzeko esai esentzu horretan, guztan jatzue tekniku eta mendia, ez? Bai, bueno, nik uste bai, gaina, korrika nibintzat enaiz azkar. Orduan, nahiagoet, entretenuta jun, sozializioan jun baino. Bai, lander beha izu da. Ni bardine, nik nahiagote mainariko txikira kanaletik igotea horrean pasabat, zelan begitzozu berantza eta ikustezu kriston kanal bat, eta holako lasterketan niretza die benetako mendiko lasterketa, azkenean mendien niretza da, mendire joatea, eta mendien egiten mozu korrika dana, esan gure dago ez dala, ez dakit, mendia azkenean desnibelak badeko da imposibla dana korrika egita, orduen niretzan mendiko lasterketa da hori. Eta gero hor deko guzadiez, mainaritik atxetara, Segamaiz korriko kresterioa, zorginen lasterketa, trofeokima, dauzolako lasterketa teknikoak, eta gero dauz lasterketa zeharrak, etorki mendi trail, bekateko pako lasterketak,
Eta, bueno, gero bebai zirkuito nagusitan, ordeko guze Skyrunning moduko karrerak, ni horre guztain jatez piloat. De hecho, trofeokin bada nire ametxeteko karrera bat, osea, ikustot kaskoagaz, ikustot ez bideoak lehenko gunean, ez unzun egin bideoat kaskoagaz, bajatzen kate batetik elut, eta, ke pasada. Ja, bai. Eta hori gero dauz, Golden Trail moduko lasterketa diela, oskarrak. Ni adibidez, pizkat, desberdin, igual ni zen aldaz beste perfil bat, ez? Azkenin guztan jatek korrika asko itie, igual ez nator menditik hainbeste, bai junaz gaztetan mendire, baina ez hainbeste, eta igual nire perfile da gehiago korrika itekue, ez? Osea, azkenin, eta bai egize da igual mendilasterketak originalak edo izen aldiela gehiago teknikuek edo, baina bai egize da dauela beste korrikalari beste perfil bat, ez? Azkenin, eta askotan bai igual gure tendentzia da, eta niri bai, Pizkat pentsau edo emoten dugu, hemen sortu dio debate pizkat. Emoten dugu, ikustotez igual, hori, korrikalari batzuk edo batzutan emoten dugu lasterketa oso teknikuek, bai, diela como más originales edo, baina azkenien ez dauela esan gure dala bestie baino txarra, oza, bestie baino bi, azkenien korrikaiteko lasterketak edo pistak bai azkenien, bai zen aldie edo korrikaiteko pistak izen aldie bai mendia da, oza, izen alda. Orduen, zentzu horretan nik ustote, dauzela bi perfil desberdin, ez, niri izen alda gehiago korrikaiteko eta guztain jate korrikaiti eta leku tekniko guztain jatez bai, eitze da gorutz asko kostetan jatela eta oso txarna zela. Azkenien bai, gehizak guztetan jatzune, hobeto iten dozune. Orduen, azkenien igual hor hobeto mogitzen az leku bizkorretan eta gehizak guztain jate igual horretik. Bueno, sin más. Horretaz aparte ditut korrikak itzi, osea. Izan da eskusa bat. Bueno, baina... Bai, hori normala da, niri gustatzen da terreno teknikoetan da hor komodo sentitzenaz. Da hor adibidez pista baten, zuke irure, sentitzen zean en plan la leche, ez? Da horri... Bueno, hori adibide hona da UTMB. UTMBek baduko rekorriduak gukin dugu partiak, da ikustuzu, badau tramo teknikoa diazenak, baina beste tramokoak dia sendero txikitxo bat, oso polita dana, baina korrik asko iteko. Ikusi nagoen noindala gitxi Alain Santamarian bideo bat, eta komentatzen zaben hori, jentiek dekola UTMB como lasterketa bat korrika itekue pillo bat, oza, jentiek petzen dau dala korrika. Senderitua ikusten Mont Blanc fondoan, ikusten dan biotan, ikusten da askotan. Baina bera komentatzen zaben, como UTMB korribles, y mira esto, eta derrepende Kriston Arrizek eta Kriston leku teknikuek, igual pizkat ez dala. Daneti deuko. Aurreko ikusi neban Alain bidizoa da hor autop. Autostop Autostop, ekizbionik. Egin zabien lasterketan zati bat, ez? Eta gero bueltatzeko, edo juteko. Baina gero ez da kurioso. Beste korrikalari bat, usto Sara Alonso de bai, Sara Alonso de bai egon zan, dedo iten edo... Bai? Bai? Dik usto bai, ez ikusen bai, ez dakik YouTubeen edo beste plataforma daten. Artu zurien gaina 3 kotxe ezberdin galtzeko... Bai. Guk trena gratis genekan. Oso ondo trenian mugitzeko, bai, justo baiara osoan, guk hartu ginen kampi bat, mototxu txartel bat, ikintozu, Mikel Arroitan handia, indozu, segunetan arte gonaz, abuztuako eta 8. Da egunero, trena merke, merke ez, gratis. Gainera zona hori supergarestize da, ez orokorrien dana supergarestize janarize eta kampinak eta... Bueno, guk gehize bat beti jateko furgonetan edo, bueno, udan egin dugune da, esnau, prisa gabe, gozaldu, hortuko tomatia ogiakin. Kriston gozai. Kriston gozaria, da bajatu pizka, da amaiketan urten, da heldu, afaltzeko. Da egune egin ez? Da egune egin de. Bai, hori da. Ta, bueno, a ver, tematik venga. Da, niko hain probauko etxea, bueno, nire lasterketak teknikuena, oain izango bat, bai etena. Pero hori bastante teknikoa da. Bai. Denbora guztian. Sarri handiak. Bai. Ogeta bika, igez egin dune, esan oso tekniku, ez hori ez. Bestie bai, se justen da beste alderu. Hori, bestie bai, da, 3 milera egotzea, Osa, Carmo Negro igo, gero, refugio Patximaina, jetxi, gero, Ibonez Azulesetikan, Ibon de Tebarraia egotzea, Musales,
espumoso, Respongosones, hori. Eta gero saienteak jetxi, eta gero hortikan pantikosa. Bai, hori dana... Saientetik pantikosa ez da hain teknikoa, baina beste guztia... Hori, Ibonez Azuleseko tartea hor dauz, dauz harriko eskorre... Bai. Eta korrika ituko dara, baina... Bai. Teknikue, bai. Bueno, ondo dena dozu dudan. Esango izan. Gongo gara jarraitza. Gehiagirez, baina. Esango izan. Vale, eta, bueno, pizkat komentauko dugu zein dan lasterketa teknikuek egiteko edo lasterketa teknikuek egiten dauen korrikalarizen perfila gitxi gora bera, eta lasterketa askarrak egiten dauen korrikalarizen perfile. Eta, bueno, ezaugarri bat izango zen, lasterketa teknikuek egiteko menditik mobitzen jakitie, ez? Zuen moduen, adibidez. Gorantza bebai lehen komentau dugun, ez? Gorantza bebai efizientia izetie gorantza bebai jakitie, azketnien igual korrika asko egiten dugunek, gero izendanien aldapa gogor bat, igual, hasi bigarenien oinez, denpora asko galtzen dugu. Azkenean hori asko irabazten da, ez? Leku teknikuetan entrenatzen, eta bar. Eta gero bebai, lehen komentau dugu moduen, igual, azkenien leku teknikuetan eta desnibela hundizekin, denporari edo ritmuei hainbeste garrantzia ez emoti, ez azkenien itosu mainaitik atxetara, eta igual, korrika eite guztainakon pertsona bateri, hautxute dau mendilasterketa bat ikera 5-30 5-15 eta hor tengo jatzu 6 ritmoa edo 6 asosa. Bai, hori. Bai, eta gero igual lasterketa askarretan, izango zan gehiago atletismotik datorren jentie edo korrika egitetik datorren jentie, igual izenik nire kasu, ez, indotela korrika gehiago, bueno, ez nator atletismotik, ez? Bueno, ez nator inundi. Baina hori, eta igual goruntz korrika egiten bebai, efizientzia gehiago, eta Victor Bernedo komentagozkun moduen bebai, normalien olako korrikalari kostanjako leku teknikuetan ondo mobitzi, ez? Eta bueno, hori izan pizkat komentatzi. Eta oine komentako dugu, igual, lasterketa teknikoak preparatzeko aholku batzuk, komentako dugu, ez dakit zuek emon aldo zuen aholkuren bat, zuek lasterketa tekniko bat preparatzeko eta gogor bat, entrenatzen, ze aholku emongo zen duen, zelan entrenauko zen duen? Nik esango nemanango terrenuen ibiltzia, osea, albo zue, alik eta zaienien ibiltzia, da gero normalien zuk asko ibiltzen zea amengo pistan, azkenien amengo pistan igual laure, hori, 125 de pulso, da lasai, da nipintzea harrietartien, 15 ritmo 15, da 185, da hori, gero eta komodo sentitu harrien hartien, edo... Hori, leku espezifikoan ibiltea, ez, edo... Bai, bueno, guk, hori, leku espezifikoan ibiltzea da, guk erlokoa ez genion behiratzen, baina pulsazio behiratzen genion, pixka. Bueno, gorka demora guztian zeta bat, baina, o zeta, zero, baina... Eta zu zeta bi. Bai. Hori da, ondo. Hori da. Bueno, guk egeize bate... 30 aldia, ogoikoa, baina... Entrenatzeko orduen begiratzen dozue intensidadien neurtzeko, pulsue erabiltzen dozue? Nik bai, eske, claro, pulsue daruet ikusten, 15 urte. Claro, ondo esautzen az, da horko aldien, esate, ontxe ez dutzen oie, edo igual pasau die 3 ordu, da badakitze, esate, ontxe da, fatigaldia da, ze, claro, noi hemen ibiltzen, da, noi 140, da, noi ibiltzen, osea... Bai. Eta jakin aldozu pulsuaz bebai, jakin aldozun nos, igual zauzen kantzaute zure sentzazioekin bebai, ez? Baina igual egun baten urtetzen zara, indozuz egun batzuk potentiek, eta derrepente pulsue super altu, eta jakin aldozu igual seinale badala, igual... Hori, seinale ona da. Niretza, da gero gorputzek bakoitza be zautuen bida, baino... Bai. Vale, hori, gorka komentau dago dana pizkate aholku moduan, ez? Entrenamentu espezifikue, leku teknikuetan entrenau, eta bai kontuan eukiti ez, azkenien zaila dela bai lasterketa bat izetie tekniko 100%, naiz eta egotie lasterketa teknikuek preparatzen bebai bakorrika eikieri emotie garrantzia puntu bat, txispa horrek bai beti laguntzen dago, ez? Txispa hori eukitiek beti laguntzen dago pizkate bai. Bai, Mikelen txispa gureko neban euki, ontsa. Gero bebai, ni gustako jaten pioa, bebai. San Silvestre eralko dentorean.
Txapela buruan. Horra. Nire bai akat. Aurten bueltatu enbiagoak. Ai. Vale. Komentako guz igual lasterketa askarrak. Bale, gero lasterketa askarretan jarri guzen adibidez. Bekateko lasterketak diesela oso askarrak, edo etorkimenditren moduko lasterketak. Azkenan nengo da korrika asko, orduen, igual horrein aldana da entrenau espezifikoki asfalto asko, edo abiadurako entrenamendu espezifikoak. Eta, bueno, aipatu bai jarri asterisko hori, askotan lasterketak ez die bakarrik oso teknikoak edo oso korrika egitekoak. Osea, asko idekie naztuta purbete ternotekniko orduen, igual mainaritik atzetarako lasterketa baten, dala nahiko teknikoa. Ez pausun landu abiadura, igual sufrio aldozue asfaltok, leku llano baten. Orduan bai, kontu neukitea jendeak landu behar duela danetarik apur bat. Baina, kontu neukinde perfile bat ez beha. Bai, adibidez, aurten enbiozu mainarikoa, da adibidez, larranora heltzezea, itzezu lehenengo pista, korrikaiteko arriro be, aitxikiko kanala itezu, gero bajatzezu aitxiki harri hartien, gero, itzezu larranoko igoera, ez tozuela hartzen ondo ritmoa, ibili, korrika, ibili, tal, baina gero hortik urkiola mendi, hankabadeko zuz korrikaiteko, beruntz, korrikaiteko, hori da gero, untxiaitz teknikoa da, bajada oso teknikoa da. Ez que mainaitik atxeta deko... Daneti deuko. Baina ez tala, teknikoa da, baina deuko, korrikaiteko Bai. Guztiz. Ego aholku moduen ez hauskue mainaitik atxeta deko. Larran arte gordetzea, hori ez hauskue bere komentau, bai lasterketa mendimaratio herrian, bai maratoian ez hauskue. Azkenean da, referentzia puntu, zuke hori larranoko igoera ondo ezagutzen zula. Esan ikustez hori igoera... Ez que hori igoera horia, ez da ingogorra, baina, klaro, ibiltzen, da, deko korrikaiteko tramo txikitxoa, barriro ibiltzen, da, nik ikusten nabazan horra horrian, da, digo, mekagun, da, letxe da. Gogorra egiten da. Baina ez da erosue, tio. Ez da, ez tekniku, baina ez da erosue. Igotzeko ez da erosue, ni ez jatu guztan ez, tio. Osa, da, bai. Naiz agotea itxikira igotzia, tio, horra igotzia, baina. Baina gorka... ez du gordeko. Albot beti urtetzen atope da bukatzez dukonak. Lehen urtean irugaren. Hori. Aurten ze espektatiba? Eske espektatiba gutxi, ze korrika gitxi egin dut. Osea, que hasikeran ja saiatuko naz erdi aurrien egotia, baino, bueno. Osea, sufrido barik, osea, ez dut gure heldu lehenengo kruzera da bajatu atxartera egun da larogeta marrera pultzo, baina bueno. Bueno, niño dekozu, hilebete dekozu, Bai, ia ber. Piskat martxa hartzeko, eta izen leike gainera gero zorginen azterketa, izen leike baina itikatzeta piskat entrenamiento hon bat, eta gero zorginera... Bai, zorginen be karreroi da, zehan botora igotzea, da... Horrek urtien egon ginen justo aurreko gunean berbetan gentia, ez talda, eurize hau da, zelan igoko da botora da, zu badazpa pentsau igoko ehala, ze, da azkenin igo ginen, da hor goizen, saldi barko gentioen animatzen dio, que boi, da, kontuz, y yo, ointxe itxin ere momentua da, tu. Ez que gainera hor bustitxe zeuen, Bai. Luintzen metara Kristo Moratoia, hori lehengo harri bizue superbustite dauela, jauzi nintzen da una impresionante. Pero superon bajada oso ondo, baina hasierako tramo hori batez beren lau oso bizue da. Bai. Gaina jende gontzane laguntzen, eta jende oso ondo bolkatu. Ez da bargazkirik ipiniko dugu. Jausten ez, baina goian badak. Karrea oso guapo, bai. Oso. Eta hor bai ikusten da zelan, hanbotora igoten da. Tramo oso teknikoa, trepadatxu edekozu, bajade bai kristonen pinaue, eta gero ekozu korrika egiteko lasterketa. Osea, iguan arte zelan da eguen zelaira, bordekozu korrika egiteko orduen. Ez pausu entrenau korrikaldi hori, igual sufrido aldozu. Orduen hor gomendatzen dugu bai ikustea perfila eta ezagutzea ondo lasterketa, eta ez iztea kapazidade bat aizlauta, ez talako hain garrantzitsua lasterketa horretan. Zer, azkenan lasterketa gehiena dekie apur berenetarik. Bai. Nik aurrekortien hori pasau. Ara heldu, pasaune bat hanboto geisten, da gero ja, ez eman ikusten inorra aurretik, ez atzetik, azten
Lasaitu nintzen bi, bajatu nintzen hori, 50 igual, esatezu, pakete. Hori hartolatik bera edo... Hori justo anbotopetik guenzela ire, hori da. Baina, bueno. Pakete zuretzat. Bueno, niretzat, ondo. Batu, posgarrenak egatu nintzen da, hortengo dortzala eduket. Hori ja, egarra da. Ez da, erresa, zoginen azterketan behar kriston maia goten da. Bai, beti hau nono, bai. Bale, nik ustote amaitu dugu lehia, ez? Azkenien hori, peio berriz behitia hau temeben, bueno, txamonitzen dau, azkenien ezin zengo da konektau, urrengorako itxiko dugu igual, eta zez, printzipioz nik ustote amaitu dugu gaurkue, eta zez, eskerrak emotie bai entzuten dozuen guztizoi, Joneri eta Gorkari hemen gurekin egotiarren. Bai. Zuei, a ver. Idatzi, bueno, ez da urda espikorik esan minaben. Idatzi komentario bat, gure bat dozue Jonek urda espiko hartzen. Ja, aspaldi, Gorkak igual azte betu. Gorkak gantzea gana. Pakete batzu jane basan, bai. Así que eskerrik asko dano, entzutiarren, eta urrenguen gehiago ez. Hori da, urrengo arte, eta disfrutaue oporretako azken egunek, bueno, diko zuzenakudan, eta hori, preparetan uda osteko lasterketak, zedauz lasterketa asko. Kontuz Bilboko jaizetan, batez be lander, eta zue jongo zaie, Bilboko jaizetan. Ez da batez. Ni lanian abia. Ontxe hortan amiteko arropa preskuteko bainari. Bai. Orduen, hemen izten dugu, orduen. Bueno, agor. Ondo bile. Bueno, ondo izan. Zaindu. Traileroak.